zer esanik ez dago, olatu handiena gure udalerriko kirol denboraldiko ekitaldi garrantzitsuenetakoa dela. Txapelketak duen mailagatik ez ezik Galeako paraje ederrean biltzen den jendetxegatik ere. Benetan ikusgarria den proba batez gozatzeko aukera dute. Eta ikusgarritasun horren ondorioz ere, txapelketa getxotik eta ingurutatik haratago ere oihartzun handia du. Gero eta handiagoa gainera. Neurri handi batean bertara hurbiltzen diren 11 hedabideei esker. Baina Eusko Jaurlaritza bezalako erakundeei eta gainontzeko babeslei gabe, ezin izango genuke ikuskizun honetaz behar den bezala gozatu, eta horregaitik eskerrak eman nahi dizkiet eure guztiei. Baina txapelketaren tokiko antolaketa batzordea osatzen duten Getxo Surf taldea, 360 aldizkaria eta Getxo Kirolak udalde erakundeei ere, egindako lanagatik ere esker beroenak bideratu nahiko nizkieke nola ez.